Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1910ean, Japoniak Korearen anexioa iragarri zuen ofizialki. Urte batzuk geroago, 1945ean, Potsdamgo biltzarra, Europako mapa politikoa definitu zen Bigarren Mundu Gerraren ostean. Egun berean, baina 1981an, Sobietar Batasuneko armada 3 errepublika Baltikoetatik, Estonia, Letonia eta Lituania, erretiratu zen. Eta bukatzeko 2006an, hegazkin errusiar bat erori zen Ukraina eta Errusiako mugan, eta 171 hildako, egon ziren horien artean 45 haur. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroako Volkswageneko enpresa batzordea beldur da deslokalizazio prozesu baten aurrean egoteaz. Gobernuak kritikatu ditu bateriak landabenen muntatzea ez eskatzeagatik laguntzen truke. Multinazionalak eren bat murriztu du autoelektrikoak egiteko asmoa. Alboan, haserrea Rubialesek Jeniri emandako musuagatik. Erasotzat jotzen dute eta dimititzeko eskatzen dute. Eskuinean batetik 60.000 paziente baino gehiago daude lehen kontsulta baten zain. Itxaron zerrendek gora egin dute Nafarroan uztailean. Bestetik, Lodosako gazte bat hilda Formenteran trafiko istripuan. Beko titularrean, inbestidurarako kontsulta erronda amaiera zalantzagarriarekin amaituko da gaur. UPNek PPri babesa ematen dio eta EAJak erregeari eskatu dio hautagaiaren hautaketa atzeratzeko. Argazki nagusian, gazte batek burua iturri baten azpian sartu zuen Gazteluko plazan, ia hutsik atzo arratsaldeko 5etan. Izenburua, Bero Itogarria. Iruñeak urteko errekorra gainditu du 39,1 gradukin. Futbolean, Osasunako 5 jokalari lehiatu dira Europan. Diario de Navarrako titularrean, Nafarroko Volkswageneko batzordeak bateriek deslokalizatzeko arriskua dagoela ohartarazi du. Enpresari ekintzarik eza egotzi dio, eta funts publikoek enplegua ez duela bermatzen leporatzen du. Beheko titularrean, Esparzak UPNek Feijóoren inbestidurari emandako babesa berretsi dio erregeari. Erregeak gaur amaituko du kontsulta sorta, eta presidente gai bat proposatzen duen iragarri dezake. Jarraian, argazkian, Paula Tamayo atzo Iruñean zerbitzari gisa. Beroak Nafarroan etena ematen ez duenean lan egitea. Arropa arina erabiltzea edo maiz hidratatzea dira gomendiotako batzuk, 40 gradu inguruko temperaturen aurrean. Argazki nagusian, Espainiako selekzioak munduko txapelketaren titulua ospatu zuen Madrilgo kaleetan. Tituluan, txapeldunen jaia. Emakumezkoen selekzioak titulua erakusten du Madrilgo kaleetan zehar. Goiko berrietan batetik, Amigo eta Iruñe arteko bidegorria martxan. Bestetik, Tenerifeko sutean Nafarroa laguntzen du. Bukatzeko, Osasunako 16.238 bazkidek sarrera dute ostegunerako. Garako titular nagusian, EAJak berretsi du ez duela Feijóo babestuko eta ez du Sánchezi buruzko iritzirik eman. Estebanek Espainiako erregearen aurrean baieztatu zuen ez duela PPren hautagaia babestuko, baina Sánchezen aukerarekin ere distante agertu zen. Argazki nagusian, jaia eta aldarrikapena Bilbon, pentsiodunen eskutik. Konpartzen eta txistularien babesarekin, atzo milaka pentsiodun irten ziren Bilboko kaleetara. Astelehenetan egin ohi duen mobilizazio aste nagusiaren testuinguruan kokatuz. Eskuineko albistetan batetik, indarkeria matxistagatik umezurtzentzako laguntza iragarri du lakuak. Bestetik, Asier beraren analizia. Jarraian, Zuriñe Iglesiaren erreportajea. Amaitzeko futbolean, golari begira eraginkorra den loriatsu batek bere lehen 3 puntuak lortu ditu. Alabesek lehen 3 puntuak eskuratu zituen lehen mailara itzultzean. Saskiratzeko erraztasunari esker, Kike Garcia gozoarekin zalantza asko utzi zituen Sevillaren aurka. Berria argazki nagusian, Salberdin auzoko etxe eraiki berriak eta Malurparkea zarautzen. Titularrean, tentsio handiko eremuen auzia, etxe bizitza larrialdiaren erakusle.
Metro kuadroa eta lokairua etengabe ari dira garestitzen, etxe bizitza larrialdi bat eragiteraino. Hego Euskal Herrian, 79 udalerrik betetzen dituzte tentsio handiko eremu izendatzeko baldintzak, eta iparraldean 24 herri jada badira. Ezkerreko albisteetan batetik, hotelek inoizko bisitari gehien eta okupaziorik handiena izan dute uztailean. Bestetik, ezkerrera biratu du Guatemalak, presidentetza bozak Arebalok aise irabazita. Bukatzeko, Saudi Arabiako mugazainek 100 migrante hil dituztela salatu du HRW bikoitzek. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan gure kolaboratzailea Francisco Javier Manga daukagu, ongi etorri, arratsaldeon. Gaur batasunaren pribilegioaren 600. urteurrenaren inguruan hitz eginen dugu, eta hiriburgo horiek azaltzeko eta ezin dugunez hiriburgo horietaz jorratu gaur, bestela egongo ginateke 2 ordu edo 3, gaur azalduko duzu lehenengoa eta zaharrena, ez? Zein izan da? Hori da, Nabarreria, hiria izenekoa, zergatik hiria, benetako hiria zelako, ez? Jatorrizko hiria zelako, ez? Beste biak izan ziren nolabait esateko luzapenak edo halako zerbait, eta haien sorpena izan zen nahiko istilutsua, nahiko eztabaidagarria eta horia, baina bigarren batean komentatuko dugu hori. Gaur bakarrik Nabarreria hiria. Pasaden astean egin zenuen ibilaldi bat hau azaltzeko, ez, eta pixkat bitxikeriak eta pasadizo batzuk kontatzeko, eta gaur ez ginen ez egon gu ibilaldi horretan, gaur egonen gara eta bitxikeri horiek ezagutuko ditugu, ez? Hori da. Beraz, non kokatuko gara? Bale, pentsatu behar dugu hori ibilaldi bat izango dela, ez? Hasiko gara Gazteluko plazatik. Horren, pentsatu behar dugu, Iruña ezagutzen duzuenok, kokatuko duzue ibilaldia hobexeago beste baino, ez? Baina ibilaldi naturala izango da, esan nahi dute, ez saltoka, baizik eta zera paseatzeko modukoa. Orduan, zera, bueno, hemendik konbitatzen ditugu guziak, zera ibilaldi hori egiteko, zera nahiko interesgarria, badaude gauza batzuk oso bitxiak eta ikusi merezitakoak, ez? Beraz, Gaztelu plazan kokatzen gara, ze garaian, zehazki, ze urtean? Duela mende asko. Ibiliko gara, gure ibilaldian ere bai, ibiliko gara hori bai denboran saltoka, hori bai. Ez gara kokatuko garai zehatz batean, baizik eta, ibiliko gara baskoien zera garaitik gaur eguneraino. Saltoka ibiliko gara, ez? Ordan, Gazteluko plaza zen inoren eremua, gaur egun guztion eremua nolabait da, ez? Baina, garai batean bazen inoren eremua. Eta burgoak eraiki zituztenean, ura izan zen, haien arteko eremua, guztiok erabiltzeko inoren jabetzapean, eta galtzor erabiltzen zen, eraikinik ez egoen eraikin handirik, baratze batzuk, kokatu zituzten, auzo txiki bat, San Nikolas Burgoko auzo txiki bat, garai batean osatu zen, hor ari gara 13. mendean, 14. mendean, inguru horretan, nahiko bitxia, Zurriburbu zuen izena. Dirudienez, San Nikolas Burgoko judutarrak omen ziren, han bizi zirenak, eta baziren txabolak, ez ziren eraikin sendoak, ez? Nolabait baztertuak, edo erdi baztertuak, ez? Eta izena nahiko bizia da, Zurriburbu. Zurriburbu ematen du euskal kutsua badu, ez? Eta, nondik nora atzi nintzen ni burua bueltaka, eta nik interpretazio bat asmatu nuen, neurea da, inondo hori
filologoek esango dute, baina zorri burgo, zorritzuen burgoa, nolabait esateko. Eta, klaro, judutarrak biztagat baztertuak ziren, ez? Bueno, han egiten ziren ere bai torneoak, festak, ospakizunak ere bai. Garai batetik aurrera, hasi ziren ere bai zezenketak egiten, ez plaza, ja plazako hirigintza garatuta zegoenean, lehen zen eremu bat, baina etxeak ja kokatzen hasi zirenean eta isten hasi zenean plaza. Orduan, zezenketak egiteko erabiltzen zen, baina ez plaza oso ondia da, oso ondia baita. Orduan erabiltzen zen laurden luze bat, besterik gabe ez, Txapitela karrikatik, San Nikolas karrikarainoko eremu horretan, lauki bat osatuz. Bi alde etxeek egina, eta beste bi alde armarriak. Armarriak, zurezko armarriak, kokatzen ziren. Handik, pasatzen baldin bagara, zeharkatzen baldin badugu Gazteluko plaza, helduko gineke Txapitela karrikaraino. Puntu horretan, Txapitela karrika buruan, plazan oraindikan, ikusten dugu handik hasten dela maldan bera bat. Pentsatu behar dugu, gaur egun dauden etxe guztiak ez direla. Ez egun deus, zer zen sakan bat, sakana. Noraino, heltzen zen sakan hori, errekaraino, argai bairaino. Beraz, zertan erabiltzen zen, hiriko zabor guztiak, kakao guztiak, pisa guztiak handi botatzeko, ez? Eta horiarekin, jotzen zuten, errekaraino, ez? Eta zabortegi zen. Gero, zitzen, hirigintzan eta hola, etxeak egiten, eta karrikak, eta kaleak, eta dena, eta gaur egun dagoen arte. Jeisten baldin bagara handik, eta eskuin aldera, helduko gineakeia, pentsa ezagun, Nabarreria hiria zegoela inguratuta, arresiz inguratuta. Beraz, arresia aurkituko genuke, Merkaderez karrikatik beiti, eta ja ikusten dugu katedrala, ez? Badago, maldan beiti bat, eta gero maldan gora bat. Orduan, justo zuloan, bi malden arteko zulo horretan, han elkartzen dira 5 karrika. Nahiko txoko bitxia da, ze da, Nabarreria karrika, gaurko Nabarreria, Kuria, Kaldereria, Merkaderez eta Mañueta. Orduan, bertan, omen zen, ez dago oso argi, baina segurenik han zegoen, hiriko portalea. Handik sartzen zen hirian, Nabarreria hirian. Badaude mapa batzuk eta marrazki batzuk, guztiak asmatuak, baina nahiko logikoak. Orduan, pentsatu behar dugu gure burgo zaharreneko ataria, portalea, han zegoela, ez? Hortik, hasiko gineke, maldangoiti, Kuria karrikatik katedraleraino. Kuria karrikatik goiti joatean, aurkitzen dugu kale bakarra eskuinaldean eta konpainia karrika. Justo angelo zuzenean, berarekin, aurrekoarekin. Orduan, handago argi eta garbi erromatar garaiko hirigintzaren eskema, gainera de libro. Erromatarrek egiten zuten beraien hiriak eraikitzen zituzten, beti bi ardatz gordeta. Biak angelu zuzenean, biak elkar gurutzatuak, bata karduz izenekoa eta bestea dekumanuz. Eta orientazioa zen beti berdina. Iparregoa bata eta hegoalde ekialde bestea. Kontua da, konpainia karrika, gaur egun Kuria karrikan hiltzen dela, handago muturra. Jarraitzen zuen, Mendebalde aldera, iparralde aldera, jarraitzen zuen,
eta, baina, bueno, hirigintza egin zenean, pues, moztu zen handik, ez? Eta goian, katedrala dagoen tokian, han omen zegoen, eta beti hirigintza, erromatar hirigintza beti berdina, foroa. Eredu igual argiena dugu ez gaur egun, baizik eta historian, zera Bartzelona. Bartzelona hiri zaharra, hiri erromatarren hiria oso nagusia zen, Bartzinus, eta orduan hirigintza argi eta garbi gorde zen han. Eta berdin egin zuten Iruñan, txoko txikiagoa zen, baina berdina. Orduan, ja badugu erremotarrak han sartuta. Por cierto, orduan ja Pamplona, Pompeloren hiria zera egin zuten, ez? Pompelo heldu zenean. Baina Pompelok ez zuen hautatu, Pompelo generalak, ez zuen hautatu Iruña da izen baskoia, klaro. Iruña bere egoitza moduan, hasieran. Zergatik, erromatarrek nahi zutelako beti, etxaiak begibistan izan. Hori nahi zuten beti. Orduan erabiltzen zituz, eta etxaiak zintzu ziren printzipioz, garai hartan, baziren baskoiak. Eta non ziren baskoiak? Baziren inguruko, Iruñerriko inguruko, mendietan, puntetan, txontxorretan, ez? Eta txontxor maiteenak nolabait esateko haientzat ziren Aranguren bailarako txontxorrak. Lakidain, Irulegi, gaur egun agertu dena, ez? Han ziren baskoiak eta agertu da, argi eta garbi han baskoia zirela, ez? Tres Cruces, Zenborain, Bizkar horiek guztietan han ziren baskoiak. Eta orduan, Iruña oso urrun dago, begibistan izateko, ez? Eta orduan, haiek kokatu ziren lehendabiziko kanpamentu kokatu zuten Arangurengo bailararen erdi-erdian, begibistan izateko, baina gero konturatu ziren, toki aproposago, erosoago bizitzeko eta Iruña meseta dela, ez? Eta aia kokatu ziren han, ez? Bueno, katedrala, gero ja, Navarreria hiria osatu zenean, eta lehenago, bizigotuen zera garaian eta olaia, katedrala egin zen, katedrale romanikoa, ez gaur egunekoa, Eta horregatik ja, badago, katedrala han, ez? Jarraitzen baldin badugu, katedrala hartuta eta ezkerraldetik, sartuko gineke, San Jose plazan. Txoko oso polita, oso bitxia ere bai, lasaia, eta Redein alterako ginateke, ez? Eta Redeinen ja aurkitzen dugu amildegia. Amildegia, Arga ibairaino, ez? Tan, agertzen dira ja arresi sendoak, modernoak, ez dira lehendabizikoak, hasierakoak, modernoak dira, eta defentsa jarrita, ez? Han kainoiak, kainoi zuloak, eta hori guztia. Beraz, nahiko hiri, alde horretatik, nahiko hiri inexpugnable zen, ez? Iruñan. Baina, zer gertatu zen, denboran barna, artilleria garatzen zen asko gainera, orduan gero eta tiroak luzeagok egiten zituzten. Eta orduan, 19. mendean, karlistek hartu zuten, pentsa dezagun, Iruña zela liberala. Eta karlistek hartu nahi zuten hiria, eta orduan, Eskaba mendi tontorrean, tontorrean ez Bizkarrean, paratu zituzten haien kainoiak, haien bateriak, eta orduan bombardatu zuten Iruña lasai, goitik bera, 5 kilometro eskaz daude lerro zuzenean, goitik bera, eta hemen defentsa zen behitik gora askoz ere zailagoa, orduan, desastre hutsa izan zen, azkenean ez zuten Iruña gainditu, hori egia da, baina setiatu bai, eta sitio izan zen oso gogorra, hemen jendeak, Stalingradon bigarren gerrate mundialean gertatu zen bezala,
baina antzekoa, jendeak, zera arratoiak eta dena jan behar izan zituzten, orduan, bueno, bai, eta hori gerrikoen zera larrua ere bai, egosi eta jan, plan horretan, ez? Bueno, hortik ja, hasiko ginake, baldan biti, bestaldetik, arresien parean, jeisten, Frantziako portala iritsi arte. Eta han zen, hiriko beste sarbide bat. Baina sarbide modernoagoa. Lehenengoa zen, ikusi duguna, komentatu duguna. Hori, ja, modernoagoa da. Han, ja, 16garren, 17garren, 18garren, inkluso 19garren mendean, osatu zuten, han agertzen dira gotorlekua, diferenteak eta bideak eta biportalea, zubiak, da nahiko sarrera bihurria, hain zuzen, etxaiak ez sartzeko zuzenean, baizik eta, kurbak egiten, bihurguneak egiten, motelago ibiltzeko, banan-banan ibiltzeko eta goitik matxakatzeko, ez? Orduan, han agertzen da, behexeago, portale bat oso interesgarria ere bai, guztiok ezagutzen duguna, altxagarria dena, ez? Eta gaur egun geratzen den altxagarri bakarra, Iruñan. 7 portale ziren, batzuk desagertu dira, beste batzuk moldatu, beste batzuk kendu, baina han mantentzen da zubi altxagarri hori, maniobra de etxe deitzen da. Han agertzen dira polea batzuk eta hola. Orduan, zubi hori altxatzeko lehen ez ziren poleak erabiltzen, baizik eta palankak. Orduan, portale zainak izan behar ziren jende indartsua, altxatzeko eta jeisteko, ez? Eta gero, portale hori, Frantziako portalea argi da, handik joaten delako Frantzia aldera, ez? Eta han bitxikeri bat dago, ze aldatu zioten izena, eta Zumalakarregi portala izena jarri zioten. Zergatik, komentatu dugu, Iruña liberala zela, ez? Baina hemen bizi zen Zumalakarregi general karlista, bere familiarekin. Hain zuzen, Carmen kalean. Orduan, kontua gorri jarri zenean, ospa egin zuen. Eta ospa egin zuen, hain zuzen, hortik ez. Eta horren, pensatu zuten, hemengo agintariek pensatu zuten, Zumalakarregi portala jarriko dugu izena, ez? Eta egin zuten olako zeremonia bat, nahiko pomposa, badaude argazkiak, agintariak eta jendea bildu zen, justo goiko txokoan, eta plaka bat jarri zuten aldatzeko, eta hola, eta ba. Baina zegoen asmo eskutu bat, eta hori batzutan ez da komentatzen, ez da jakiten, ze hori izan zen 1929 urtean, beraz 20. mendean, ez? Justo, gerra zibila bukatu ondoren, bukatu berria. Orduan, zergatik hori? Parekatu nahi zutelako mola generala, azkenean Franco generala ere bai, Zumalakarregi generalarekin, parekatu, alderatu, konparatu pixka bat, Zumalakarregi borrokatu zuen Diospatriarrei alde, eta hemen gerra zibilaren lelo nagusiena zen erlijioa defendatzea, aberria defendatzea eta hori guztia. Nolabaiteko omenaldi eskutua izan zen mola generala hil berria, 17an hil zen, istripu batean, eta orduan omentzeko pixka bat, baina ez argi eta garbi baizik, eta nolabait eskutuan, eta geratu zen, eta plakan agertzen da ere bai. Eta noiz aldatu zuten izenez berriro? Ez dago aldatuta, orain biak erabiltzen dira. Biak erabiltzen dira. Biak erabiltzen dira, bai. Batzuk esaten diogu, ni beti entzun dut, nire familia zen karlista. Alde batetik ez, beste aldetik republikanoa. Baina nik etxean, amaren etxean, beti entzun dut Zumalakarregi portala. Ez Frantziako portala.
Eta horrein, Frantziako portalea ez dago plakarik, beraz, ez dago izenik. Nik ez dakit udaleko kale izendegian, kale izendegian ez da gertzen, han ez dago etxerik, orduan, Frantziako portala eta Zumarrakarregi portala geratzen da berdin-berdin. Eta Frantziako portalean jarraitzen dugu bera, ez? Eta Rotxapean kokatzen gara? Bai, han dago Rotxapea, beste aldean dago Madalen, badaude kanpoko auzoak, baina ja, hiritik kanpo. Eta orduan, jaisten baldin bagara ikusten dugu nolako gotorlekua zen Iruña, ez? Horregatik, klaro, iparraldetik eta ekialdetik oso ongi babestuta dago ibaiarekin, ez? Ibaiak berak egiten du ripak, eta orduan babestuta dago. Baina, hegoalde eta mendebalde aldetik ja ez, orduan han eraiki ziren harresi sendoak, komplikatuak, garestiak, oso garestiak, hori ja beste egun batean igual luzatuko gara hortik. Baina alde honetatik, naiz eta gortortu ongi, oso ongi gotortuta daude, han agertzen dira baluarte batzuk, El Pilar eta hori guztiak, orduan, eta ibilade gaur egun oso polita da. Baina garai batean, nahiko toki gogorra zen ere bai. Orduan, Zumarrakarregi portaletik edo Frantziako portaletik aurrera jarretzen baldin badugu, harresitik goiti, harresien parean, orduan, helduko ginake Errege Jauregira. Gaur egun, Nafarroako artxiboa dena, ez? Han agertzen da, horako gaztelu sendo bat, ez? Itxuraz oso aldatuta dago, Moneok egin zuelako moldapen bat, duela urte gutxi. Eta, baina, paisaiarekin nahiko ongi kombinatuta dago, ez? Ez dator, nahiko bat dator, ez? Orduan, Erregen Jauregia, erregeak bizi zirelakoan, baina erregeak oso gutxitan egoten ziren han. Eta hori izan zen, historian barna oso gai eztabaidagarria izan zen. Nafarroako erregea, Iruñeko erregea lehendabiziko, el rey de Pamplona, del reino de Pamplona zen, ez Nafarroa. Erregea baldin bazen, baina ez bazen bizi hiriburuan, hori nahiko inkoherentea da, ez? Inkoherentea gainera, nahiko istilutsua, ze batzutan, erregea ez bazen, hori, oiotegi batean ez badago jorik, desmadratzen dira, ez, oioak. Eta non bizi zen erregea? Edo Herriberrin, edo Oliten, eta garai batean, Frantzian, iparraldean, eta gero, pentsa ezagun, Enrique Bigarrena, esaten da, haiek berak esan zuela, Paris bien vale una misa. Frantziako erregea zen. Frantziak eta Nafarroa. Frantziako eta Nafarroko erregea zen, batera. Bi erresuma zirelako. Eta kategorian parekatuta, hau txikia beste handia, baina parekatuta. Eta hain zuzen, beste bitxikeri bat, hortik pizka bat aterata, baina horren inguruan, Santa Teresita del Niño Jesús, Santa Teresa de Lisieux, Frantziako santu bat, haren autobiografian berak ere aipatzen du, garai hartako, esaera zar edo esamolde bat erabiltzen zena, ez? Es una persona más rica que el rey de Francia y de Navarra. Ez que el rey de Francia, que el rey de Francia y de Navarra. Bietako erregea zelako, ez? Eta kategoria berdinekoa. Orduan, han baldin bat zen, normalean, han bizi zen, ez? Hau geratzen zen urrun, eta istiluak agertzen ziren askotan, zergatik, haien ordezkoak, hemen errege ordeak, gero batean izango ziren errege ordeak, ez? Ezen erregea. Orduan, ez dakit zergaekin abutsatzen zutelako, eta orduan, istiluak ziren, istilu oso famatoa izan zen,
bat, matxinada bat gertatu zen, eta buruak azkenean zapaldu ez. Eta buruak harrapatu zituzten, Juan de Orkoien, eta hiru edo lau, eta hori hil zituzten. Non, zubi batean, hirigin kanpoko zubi batean, ari garaia bigarren milenioan, gutxi gora bera. Eta Miluze zubitik zintzilikatu zituzten, aurkau. Bai. Orduan, hortik esaten da, hasi zen esaten, hortik izena, ez? Miluze urkatuta zirelako, ez? Baina ez omen da egia, adituek esaten dutenez, mi ez da mingaina, baizik eta zelai bat luzea. Bai, gaztelaniaz mangada esaten dena, eta hortik omen dator nire abizena, mangado. Mangado. Bai, osea, ez da manga, bauka, baizik eta zelai baten itxura, luzea, eta, klar, ibaian paraleloa, zelai bat, eta hortik. Baina, hori da beste pasadizo bitxi bat, ez? Orduan, errege jauregia. Esan dezakegu, errege gutxi ezagutu zuen jauregia. Orduan, hortik, jada beste tontor bat, terrenoan, ez? Eta hortik ja, maldan behiti hasiko ginake, Santo Domingo karrikaraino, handago azoka berria guretzat zaharra zena, ez? Azoka berria, eta han bazegoen beste portale bat, berriago, amazazpigarren mendekoa, Rotxapeako portala. Gaur egun ez dago, desagertu da, geratzen dira inguruak eta bai geratzen direla, geratzen da guardietxea da etxe berritu berria den etxola bat handago, nahiko dotore, oso egin dute, eta gotortua dago ere bai, badago beste baluarte txiki bat, orain berritu dutena, eta ingurua geratu da oso ongi. Eta gero, beste txoko txiki bat, beste defentsa bat, beste kontraguardia bat, nola baita esateko, eta da, orain zezenak gordetzen diren kortatxo txiki hori. Orduan oso ongi gotortuta zegoen ere bai, Santo Domingo ia asistitzen zen momentu horretan? Karrika? Karrika. Bai, momentu horretan ja, dena erigintza osoa egina, nahikotxoa egina zen, bai. Eta orduan, han komentatu beste sarbide bat zela, sarbide, portale guztietan baziren portale zainak ez ezik beste funtzionario batzuk ziren, zerga kobratzeko, handik sartzen zirelako, jangaiak eta merkantziak, erosgaiak eta azokaraino eramateko. Orduan, portale hori zen oso interesgarria zergaren aldetikan, gehienak, jaki gehienak sartzen zirelako, salgai gehienak sartzen zirelako handik, ez? Eta bai badago ere bai beste pasadizoak, zerga kobratzeko eta gero zergak ez ordaintzeko trikimarruak eta ibiltzen ziren handik, ez? Eta nola zen, bazegoen jota bat, egin zuten jota bat, portale zainaren postua, hango portale zainaren postua, oso goxoa zen. Jendeak nahi zuen. Zergatik? Zerga kobratu ezkero, beti dago, trampatxo horiek, ez? Utzi dozena erdi bat arraultze, eta aurrera. Eta utzi ez dakit ardo botella pare bat, eta aurrera. Orduan bat zegoen olako azpijokoak, ez? Eta bazen jota bat, orain ez dut goratzen nola, ya están los portaleros, en el portal de la Rotxapea, ahí están los portaleros que vienen a cobrar no sé qué,
y a tocarnos bien los... Orduan, bazen oso toki bitxiak, portale guztiak ziren toki bitxiak, oso biziak, eta handik ja, igoko ginake, takonera aldera, eta helduko ginake, ezera Nafarroko, museora. Gaur egun museoa dena. Bere ondan badago kapera dotore bat, gaur egun zera areto bezala erabiltzen da ez. Baina hori ezen betidanik jatorriz ezen museoa, baizik eta ospitalea, han zen ospitalea, ura zen ospitalea ez. Eta mantentzen dira, jartzen baldin bagara Aitzinaldearen aurrean, bi atari, bata kaperakoa eta bestea gaur egungo museokoa. Eta museoko ataria da, arkua eta dena, eta apaingarri guztiak, dira ospitalekoak, garai hartako ospitalekoak. Eta bitxia da, eta hori ere askok ez dute ezagutzen, kokatzen baldin bagara aurrez aurre, atearen gainean agertzen da buruhezur bat. Buruhezur bat. Eta alboetan bi hego. Zer irudikatzen du horrek? Zenduaren edo zenduen arimak egaldaka zerura doazela. Pentsatzen baldin badugu, garai hartan, persona bat sartzen baldin bazen ate horretatik. Ez naiz hemendik aterako. Gora aterako naiz. Osea, oso baikorra ezen sarbidea behintzat, ez? Eta gero, ospitale horrek, gaur egun, ezkerraldean, badu karrika txiki bat, ez estua, baina nahiko motza, deskaltzoz kaleraino, heltzen dena. Garai batean hori zen ez karrika ezin da, ez belena, ez deus. Bazen tunel bat. Osea, etxeak, eraikinak, goitik, zera itxita zegoen, ez? Eta tunel bat, eta nahiko, osea, 20. mendera arte iraun zuen tunel horrek, toki eskutua, iluna, zikina, edo zer gaiztakeri egiteko modukoa, ez? Azkenean, hori garbitu zuten eta ireki dute, ez? Eta orduan, iruditzen baldin bazaizu, hemen geratuko gara, sartuko ginekelako, ja, Sanzernin burgoan. Eta Sanzernin burgoa beste baterako. Urrengo burgoa. Beraz, urrengo batean jorratuko ditugu beste bi burgoak, ez? Hori da. Eta izango dira Sanzernin eta San Nikolas. Gainera, ezera denboran izan ziren orden horretan. Lehenengo Sanzernin, eta 10 urte bakarrik geroago egin zen San Nikolas burgoa. Hori izango ziren burgo berriak. Jatorrizko burgoa beraz iria Nabarreria zen, eta beste biak modernoagoak. Eta komentatuko dugu nola sortu ziren gainera. Jendean nahi izatekotan izango du beste ibilaldi batera joatea? Bai, orain seguruenik antolatuko dugu beste ibilaldi bat irikia, iraian, seguruenik egingo da Ateneoak bultzatuta, Nafarroko Ateneoak, eta konbidatuta zaudete guziok. Eta nun sartu gaitezke apuntatzeko edo? Web horrian, bai. Gazteleraz izanen da, ez? Hau, gazteleraz izango da, bi egin ditugu euskeraz, baina beste hau egingo dugu gazteleraz. Izango da irailean, ordan, Atenoko webgunean sartu, eta hori bai, izena eman behar da, doainik izango da, baina izena eman da, hori bai. Eta gaur aipatutako gauzak eta beste bi burgoak ere kontatuko dituzu, ez? Bai, biliko ditugu hori guzti. Beti bezala plazer bat izan da, eta hurrengo batean beste burgo bat entzungo dugu, eta beste biak. Beste biak batera egingo dugu iruditzen baldin bat zoizue. Oso ongi, mila esker, eta hori da beti bezala plazer bat. Bueno, eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur ez dugu aldaketa handirik espero.
Temperatura maksimoak astelehenekoen oso antzekoak izango dira, eta berriro ere giro eguzkitsua nagusituko da. Hala ere, goizean goiz bero-hodei batzuk agertuko dira Kantauri isurialdean eta arratsalde gauean bero-hodei batzuk hegoaldean. Hegoaldean temperatura maksimoak 35 eta 40 gradu artekoak izango dira berriro ere. Ipar osagaiko haizea ibiliko da orokorrean eta hego-ekialdekoa Araba eta Nafarroa hegoaldean. Asteazkenean bero itogarria egingo du, bai hegoaldean, bai iparraldean. Kostaldean izan ezik, gainerako tokietan balio altuenak 35 eta 40 gradu artekoak izango dira. Batik bat hego-ekialdeko haizearen eraginez eta zenbait lekutan baliteke 40 graduak gainditzea. Eguerdi inguruan baliteke brisa altxatzea eta itsasertzean temperaturaren igoera etetea. Arratsaldea amaieran edo gauean haizeak kostaldean ipar-mendebaldera egingo du eta barnealdean ere alda daiteke, baina egunaren amaieran beraz bero handia egiten jarraituko du. Zeruan hodei gutxi ikusiko da. Iluntzean bero-hodei batzuk garatuko dira eta ez da baztertzen zaparrada trumoitsuren bat botatzea. Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Maite Zinganda daukagu gurekin 6 elkarteko zuzendaria. Ongi etorri, Maite. Eskerrik asko. Abuztu honetan antolatu dituzuen programaren inguruan hitz eginen dugu. Abuztuako programa amaitzear dago, baina hala ere kontatuko diguzu zer moduz balorazioa eta hola. Baina hasteko zer da 6 elkartea? Bai. Begira, 6 elkarteak migrazio dolu prozesuetan eta familia berriz elkartzeko prozesuetan laguntzeko zerbitzu espezializatua da. Hemen Iruñerrian kokatuak gaude, baina berez Nafarroa osoan egiten dugu lan, eta hori da, horrela labur esan da, hori da. Beraz, laguntza psikologikoa, ez? Ematen duzu. Bai, bueno, laguntza soziala esango nuke. Bai, hau da, 12-17 urte bitarteko nerabeak harreran hartzen ditugu, etorri berriak dira, eta, bueno, imagina, zu nerabea zarela, ez? Etorri berria, Perutik etorri berria, beraz, berez, orain abuztuan Peruko lagun asko parte hartzen ari dira programan, eta 13 urterekin, berriro, egin behar lagunak, ulertu, eta hori Perutik gutxi gora bera erdera, bueno, hortxe, baina Senegaletik etortzen direnentzako, hizkuntzaren gakoa hor dago. Orduan, harreran hartzen ditugu, eta nork hartzen die, migrazioaren kontua ez da bakarrik migratzen duenaren kontua baizik eta ere, bueno, han geratzen direnen kontua, normalean nerabe hauek, 12-17 urte bitarteko nerabeak, han bizitzen ziren amonarekin edo, ze bere ama, orain dela 8 urte ona etorri zen bizitzera, eta 8 urte pasata orain berrelkartu dira, eta gero, han amona geratu da 8 urtez, beraientzako oso amona berezia zen edo. Orduan, ona etortzen direnean berriro elkartu behar amatxo, beraientzako iaia ez dute amatxotzat ematen, ahaztuta edo, bueno, erlazioa, komunikazioa batzutan oso garrantzitsua bezeko zelako komunikazioa, orduan, han geratzen direnak eta han daudenak oso garrantzitsuak izan dira prozesuan, eta baita hemengoak. Horregatik, gure lana da hemengoak, gizarteak, izatea harreran hartzen dutenak, eta orduan bolondresen bitartez haiek dira, bai. Beraz, aurretik amatxoak etortzen dira. Bai. Eta nola ezagutzen dituzue amatxo horiek edo? Bueno, denetarik dago, orain berrelkartze prozesuetan oso sakon gogor egiten ari gara lan, ze, bueno, orain dela 3-4 urte ikusi genuen oso mina oso sakona zela eta beharrezkoa zela horretan lan egitea. Zu pentsa, 6 elkartea da laborategi bat. Praktikan jartzen ditugu horrelako tresna desberdinak, teknikariek jartzen dute proban, amatxo familiekin, eta gure helburua da hor sortzen den ezagutza, azkenean prebentzioan nork
jorratzen du gure gizartean, bueno, pues gizarte zerbitzu lehenengo arreta, gizarte zerbitzuak edo osasun zentroak edo, orduan, saiatzen gara laborategi horretan ezagutza sortzen eta gero, saiatzen beste profesionalak hartzen, bueno, ez dira espezializatuak, baina bai, bizpa hiru baliabide, beraien lehenengo balorazioa egokiagoa izateko, eta horrela prebentzioa benetan bere funtsa izateko. Orduan, lan egiten dugu sare horretan, sare oso hain zabala den sare horretan, eta orduan gizarte langileak edo beste teknikariek ikusten dutenean ailegatzen dela familia edo berrelkartu behar duela edo ja elkartu direla, gurekin jartzen dira harremanetan ikusten badute, hor dagola adin txikikoek hor arriskuan badaude edo zerbait gertatzen ari dela, gurera eramaten dituzte. Eta ze teknika edo ze material erabiltzen dituzue haiekin lanean egoteko? Lehenengoa da, hiru hitz erabiltzen ditugu eta lehenengoa da harrera. Nik uste hori oso hitz berezia dela. Eta gainera, pentsatzen badugu denak, pertsona guztiak daukagu harremana etorkin bat edo bestearekin. Beti jartzen dut adibide hau nire buruan oso garbi sonatzen duena, eta da, institutora ailegatzen da, imagina, Txinatik etorritako 15 urteko nerabea, eta orduan lehenengo egunean hemengo gazteak, eta zer moduz, eta saiatzen dira hitz egiten, baina egia da esfortzu bat dela. Esfortzu bat da, etortzen denarentzako eta esfortzu bat da hemen gaudenontzako. Eta harrera prozesua ez da egun bateko gauza. Saiakerak eskatzen digu, lehenengo egunean ongitorria ematen, baina jakinda agian prozesua jarraitzen duela, hurrengo egunean zer modu zaude jarraitu. Nerabeen artean, nerabeak badakigunelakoak diren, ni ere horrela nintzen. Eta egun bat bai pasatzen duzula, baina hurrengo egunean igual zure lagunekin egon nahi duzu, errekreo garaian, orain udan ez da berdin, baina errekreo garaian, ze azkenean elkartzen dire institutoan, hori bai da, beraientzako elkartzeko gune bereziena. Orduan, errekreoan nahi duzu zure lagunekin hitz egin, asteburuaz edo hurrengo asteburuaz edo ez daki ze gertatu den, eta ez gara konturatzen behar dutela, horrelako. Orduan, elkartean horrelako prozesua eramaten dugu, beraien urtekoak elkartzen dira, orain abuztuan 52 lagun, etorri berriak diren 52 nerabe parte hartzen ari dira, eta beraien 12-15 urtekoek elkartzen dira egun batzuk, 15-17 urtekoek beste, horrela antolatzen ditugu segun eta bereien adina. Ze ez da berdina, 12 urte izan edo 17 urte. Orduan, beraien arteko harrera ere sortzen da, batean ikusten dute beste bat bera bezala dagola eta hor erlajatzen dute pila bat, Gero baita hemengo gazteek parte hartzen dute programan, eta, harrera gisa harrera ematen da, eta bereik ere, etorri direnean beren etxetan egon dira, eta iaia ez dira ateratzen kalera. Beldurra, segurtasun falta, sare falta, orduan gutxinaka joaten dira beraien sareak lortzen. Eta beste teknika edo, galitu didazu teknika, baina niretzako kontzeptu garrantzitsuak da parte izan, pertenentzia, Parte izan, ze ni, ezagunak izaten alditut, baina ze garrantzitsua da parte sentitzea. Ni herrikoa naiz eta hori argi ikusten dut herrietan, herrietan antolatzen gara eta badaude horrelako taldeak. Eta talde batekoa izatea ematen dizu, ni ja ateratzen al naiz kalera, eta ja daukat nora joan, norekin egon, ja parte naiz, Orduan, hori sortzea oso garrantzitsua da, ze ja badaukate leku bat edo ez dakize pertsonak elkartzeko. Parte izatea. Batzutan ez, hemen jaio garenok ikusten hori ja normalizatuta daukagu edo, baina nerabeen adina horretan zaila da edo puskatzen dira taldeak eta beste bat egin behar. Eta segun eta nola zaude, emozionalki ez daude bere garai oberenean, Eta azkena da, integrazioa edo, hau da, adibidez Berriozarko gazteak parte hartzen badute programan,
urte bat, 2 urtez egongo dira elkartean, baina helburua zein da, hemengo gazte egunean parte hartzea, edo beren komunitate, beren espazio naturalean, segurtasunarekin parte izatea, hori da helburua. Eta ze egoerak bizitzen dituzte hor nerabek? Esaten duzu jatorrian, ez? Jatorrian, bai. Denetarik, karo, eske bakoitza doka egoera desberdina badaude, 17 urterekin etorri direnak, eta agian 16 urtez bere iztutak egon direla, bere ama etorri zen urte bat zeukatela, eta 17 urterekin hartu, imagina, 17 urterekin, baina baita, segun eta nola izan den komunikazioa, agian amatxoak egunero, amatxoa egonda egunero deika, eta segun eta nola izan den prozesua oso desberdinak dira denak. Bai, gure datuen arabera, emakumeak dira, gehienak, etortzen direnak, hau da, emakumeak edo amatxoak dira familia prozesu migratze pionerak edo prozesu hori hasten dutenak, eta gero hemengo legedia oso gogorra da, 2 urtez, 3 urtez ez dute eskubide, ez dute eskubiderik. Paperik gabe, ez, imaginatzen. Paperik gabe, eta orduan 2 urtez ezin dute eserrez egin, 2 urte pasata, orduan segunetan ondik etorri diren, hasten aldira prestatzen eta eskatzen baimenak eta legedia ez du errazten. Beraien funtzionamendu lan egitea, gainera hori, lan egiteko gogoa aurkezten dute, baina ezin, edo normaltasunez bizitzeko. Hori nik uste ez dela ona, ez beraientzako berriro ez, ez beraientzako ez, hemen gaudenontzako ez inorrentzako. Orduan, eta gero, amatxoak dira gehien bat migratze prozesua honetan lehenengoak, eta emakumeak izan da, adibidez amatxoak bai esaten digutela, joan direla beren jartorritik, eta utzi dituztela beren txikitsuak, hori oso gogorra da, ni amatxo naiz, eta ez dut imaginatu, ze izan behar duten buruan hori egiteko, oso gogorra izan behar da, normalean tratu txarrak, edo oso espazio ez oso ona, eta nahi dute beren seme alabentzeko amatxo guztiak bezala. Eta hori da, batzen gaituna, ez? Amatxo guztiak bezala nahi dugula gure seme alabak izatea aukera bizitza honetan ongi egoteko. Orduan, batzutan prozesu honetan 3 urte pasata lortzen dute berrelkartzea, baina horretarako dirua izan behar duzu etxe bizitza, badakigu hemen etxe bizitzaren gaia, ez dagoela erraza, inorrentzako, hori baita, lotzen gaituen zerbait da. Orduan, baina bai, jatorrian dena den batzuk bai geratzen direla amonarekin, amatxearekin, eta ongi daude, gehienak, ongi zainduak daude jatorrian, baina beste batzuk gutxiengoak igual beren egoera ez da ona, eta horregatik amatxoa presaka ez ibiltzen da ekartzeko. Eta nola ikusten duzu hemengo nerabeen harrera haiengan? Nerabeak, eske ni... Eske zaila da, ez? Bai, zaila da, elkartean 12-17 urteko gazteak bakarrik atenditzen ditugu, daukagu itxaron zerrenda oso luzea, eta badakigulako nerabetasuna dela oso egoera aldakorra. Identitatea sortzen, bereizten zara zure familia ez, eta ja zu zara eta hasten zara zure identitatea sortzen, eta hor gora bera pilo dago, eta hori baita amankomuna da munduan. Orduan, saiatzen dira, baina, azkenean erabetasuna da, bakoitza berea, alik eta hoberen eramateko. Eta orduan, kostatzen da, esaten dizudana, oso jatorrak dira, eta saiatzen dira harrera ematen, baina ez da egun bateko prozesua. Gero, instituetan eta sare publikoan, nik uste pausu garrantzitsuak eman direla, hemen Nafarroan, eta protokoloa dela, edo plana dela, edo... Baina, batzutan, egunerokoa jaten gaitu, eta... Baina, nik uste nerabeak orokorrean jatorrak direla, ez? Naiz eta bere egoera... Baina batzutan maltzurrak izan gara, ez? Baina hori baita... Beste kulturekin. Benetan, eta etortzen direnak ere batzutan ez dituzte gaitasunak, eta hemengoak ere ez dituzte gaitasunak, benetan, eske oso berdinak gara, iruditzen zaiguna baino berdintsuagoak, ez? Eta inor ez du gaizki bizi nahi, ez dakit nola esan. Nik uste pentsatzen duguna batzutan
begiratzen diegu beste modu batez, adibidez. Etortzen da amatxoa, eta askok egoten dira lehenengo urteak lan egiten, eta gero ere etxeetan. Orduan, zaintzen, nire aitona gaixo dago, edo nire aita gaixo dago, eta orduan behar dut norbait egotea, ni lanera joan behar naiz. Eta orduan, etorkina egoten da nire etxean bizitzen, 24 orduz lan egiten, eta gainera normalean, astelehenetik igandera, igual ordutxo batzuk, ostegunan arratsaldean libre, baina oso egoera prekarioan bizitzen dira. Orduan, elkartzen dute, beren nerabea, berrelkartea gertatzen da, baina eta aurrekoan emakume batekin hitz egiten esaten zidan, baina oso ongi dago nerabea, 17 urtekoa, egon ziren bereiztutak 15 urtez. Eta orduan, bizitzen da etxean zuekin? Ez, bera, badu bere pisua, amatxoa hor barruan lan egiten, baina behar izango du bere ama, eta oso ongi dagoela esaten dit ama, batzutan ez gara konturatzen ama dela. Eta 17 urte, nire semea 17 urte baditu, behar duela nire laguntza horregotea, baina ez ditugu begiratzen berdin, Eta batzutan, igual, mesede egiten diegulakoan, edo ez dakit oso ongi zergatik gertatzen zaigun hau. Gero, lasai hitz egiten baduzu denak, gutxi gora bera, hemengo gizartean nahiko jatorra gara, eta nahi dugu beti onerako, baina begirada ez da berdintasunean. Eta hori nik uste dela gure erronka, berdintasunean begiratzea eta nola buelta eman, ni behar izaten badut norbait egotea nire etxean, zaintzeko nire familia, segurazki gertatuko zaie beraiei ere bai, orduan, elkar zaintzea daukagun erronka. Nola da nerabeen jarrera beraien amatxoekin berrelkartzean? Hombre, zer sentitzen dute lehenengoz? Hasieran, amatxo batentzako egoten da 8 urtez pentsatzen horretan, orain, tailer bat egiten dugu berrelkartu baino lehen prestatzeko, daude negarrez, daude, eske benetan puskatzen dira, eske puskatuak daude, falta zaie, eta orduan, imaginatzen dute etorriko dela, eta dena izango dela, zu artifizialak, eta etortzen da nerabe bat mina sofritu duena, azkenean, nola joan zen ama, ze komunikazioa egon den, deitu duzun, ez duzun deitu, ze informazioa eman dioten bere amatxoaren inguruan han jatorrian, igual aitaren amatxoarekin geratu bat da, eta orduan etxe egin dio gaizki eta etortzen da bere buruan dauka, emakume hori abandonatu dit eta gaiztoa da. Orduan etortzen dira nahiko barrura, tristea, abandono, ez dakit, etortzen dira mugimendu horrekin guztiarekin. Baina badago beste gauza bat, nire seme-alabei esaten diet, eta da, beraien gaitasunak edo askotan ez dena erresilientzia, Beraien, bere bizitza jarri dietela aurre egiteko, nire seme-alabek igual aurre egiten ez duten, ez dakit, tontakeriei, Eta orduan, bakardadeari aurre egin da. Ikusten badute aldutela gainera hemen, ikasteko, 16 urtera arte derrigorrezkoa denez hezkuntza, horretan joaten dira institutora eta hor lagunak egiten edo, gutxinaka joaten dira, obera joaten, belez, sei elkarteko bolondrezek esaten dute, oso polita dela hor parte hartzea, ikusten duzu aldaketa, eski hilabete batean, etortzen dira horrela ez dutela iaia aurpegira begiratzen, eta egunen batean bat-partean irribarra, eta, betetzen da zure bihotza, denbora behar dute, nik uste hori dela baita beste denbora eman behar diogu prozesu hauei, eta prozesu guztiei baita hemengo nerabei ere, denbora eman behar zaie, konfundituko gara, dena konfundituko gara, hori ikasteko da, baina nik uste hor, egon bar garela, konfidantza, segurtasuna eta laguntza emateko eske. Zenbat denbora egoten dira normalean nerabeak sei elkartean? Guk esaten dugu 2 urte,
aski dela beren dolu prozesua pasatzeko eta orain Nafarroako gobernuarekin lan egiten dugu berrelkartze familia hauei laguntza emateko eta bi azken urtetan oso aurrera pausu garrantzitsuak eman ditugu teknika berriak eta praktikan jartzen eta bueno, egia da Claro, dolu prozesua ez da, jazta, pasatu dolua eta bukatu da. Batzutan igual 5 urte barru ongi zaudela, batean ez dakiz gertatzen da, zure amatxo hiltzen da, eta batean berriro bera, eta hor berriro jaiotzen da hor zenuen zerbait, oso gogorra, oso egoera latzak pasatzen dituzte orduan. Ez da prozesua bukatu da, jazta ongi zaude eta listo, bere gintzako horila da, bere bizitzako oso gauza garrantzitsu bat eta bereekin egongo da beti. Baina, bueno, estabilitatea edo hartzen badute eta lortzen badute bere familia, Unibertsitateko adituei eskatu genien ebaluazioa egitea, ea benetan ona zen, gure prozesu, gure laguntza prozesua, eta guretzako oso datu garrantzitsu bat atera zen, eta da inor, ez da nerabe bat, ez zuela familiatik bukatu. Hau da, familia jarraitu zuela elkartuta, eta ez, badakizu adin txikikoek familian ez dagonean oso egoera ona eramaten dutela zentrora, kasu honetan bat ere hori oso datu ona da, Eta badaude etorkinen bat gero Bolondres bihurtu dena zuen elkartean? Bai. Eta nolakoa da hori? Lehenengo badaude premonitoreak direnak. Hau da, orain adibidez kurtsoa bukatu dutenek, guretzako oso garrantzitsua da prozesuak parte hartzaileak izatea, adibidez. Orain, adingabekoak parte hartzen ari dira programan, eta asanblada bat egin zen, eta esan genien zer egin nahi duzue, Iruñerrian uda honetan. Eta esan zuten, kirola, ez dakize, badago aurten talde nahiko, askoak eskatu dutela, zerbait, hori, artearekin, artelanarekin aritzeko. Baina gauza da hori, premonitoreak izan zirela, berein prozesua pasatu zutenak, ongi daude, baina ikusten duten nahi dutela lagundu, eta orduan bereiek dira antolatzen dutenak udako jarduerak. Adibidez, jarduera bat, betiko jarduera da, ezagutzea ginkana bat, ezagutzeko nola funtzionatzen duen autobus publikoa. Hori beti egiten da, oso garrantzitsua da bere egunerokotasunarako. Baina beste ariketa batzuk egiten dira, beraiek eskatzen dutelako eta hori da azkenean zubia izatea. Nian egiten nuen, hemen ez dakit ongi eta guazen probatzera. Eta premonitoreak oso papera garrantzitsua daukate, ze beraiek ikusten dute gazteak direla, beren adinekoak gutxi gora bera, eta zu pasatu zenuen eta orain superongi zaude, orduan ni aukera daukat. Eta ze garrantzitsua da ikusten dute referente gisa, ez? Bai. Eta gero badaude bolondresak ere, gero ja handitu direnean, nahi zutela parte hartu, ze azkenean elkartean ere esaten dugu, eske zuek zarete, terapia egiten duzutenak zuek zarete, zuek hitz egin behar duzu zuen artean, guk teknika jartzen ditugu hor, baina beraiek dira hor protagonistak. Eta berez, orain bolondresak direnak etorri ziren beste bolondresen formakuntza egiteko, badaude bolondresa batzuk eramaten dutela 20 urte, bolondresak izaten, eta ez da erraza, ze dira 5 ordu astero hor egotea. Eta bolondresak direnak etorri ziren formakuntza ematera, nola izan zen bere prozesua eta orain nola zeuden. Hor negarrez, esaten ze ongi, ze gutxirekin egiten aldugu hori komunitatea, benetako komunitate, kalitatezko komunitatea, elkar bizitzekoa, eta Abuztuko programa aste honetan amaituko da, eta bolondres ez dituzue bolondres gehiago behar, abuzturako, baina abuztuaz aurretik, irailean eta urrian beste programa bat hasiko duzu eta bolondres berriak eskatzen dituzu edo? Bai, beti, parte hartzea beti da. Eta nola egin dezakegu bolondres izateko? Webgunean nola gertzen da, nola telefonoa, eta edo non idatzi, edo
baina esango dut, ateak beti irekiak daudela, ez? Edo nor, joate, pasatzen bada hor atetik, gaude hor, nan agiria egiten den bulegoaren hor ondoan, Zipriano Laso lau zenbakian, eta edo bestela deitu telefonoz eta hitzordua ematen diogu, hori bai, kontatzeko zer da elkartea, zer da Bolondresaren papera edo ezagutzeko baita pertsona, agian antzeslea da eta gustatzen zaio antzerkiaren inguruko zerbait, eta agian egiten aldugu antzerki taldea, segunetan nola ikusten ditugun nerabeak edo ze gustuak dituzten, edo, bueno, irekia dago pizka bat, Ze baldintza berte behar dira normalean Bolondres izateko? 21 urte izatea, hori bai, eta begira, nerabe hauek sufritu dute asko joan etorriak. Hau da, orain amonarekin nago, igual amona heltzen da jatorrian eta orduan izebarekin, baina izeban ezin du eta orduan derrigorrezkoa da konpromisoa. Hau da, esaten badut ikasturtean, astelehen eta asteazkenetan parte hartuko dudala, 5-etatik 7-etara, hori bete behar da, bai. Oso konprometitua da, eta konprometituak dira gure Bolondresak. Bai, superjatorrak hemendik, eskerrak, horrelako pertsonak, egoteagatik gure ondoan, ze beraie gabe esen posible izango. Eta konta iguzu pixka eta guztuko programaren balorazioa, ze ekintza antolatu dituzuen eta... Bai, egia da, gero, kurtsoa hasten denean. Orain, etorri direnak, gehien bat Perutik etorriak, Hondurasetik, Kolombiatik, Venezuela, Nicaragua, Pakistan, Brasil, Senegal, Filipina eta Marokoak dira. Eta egia da, herrialde hauetan hemen pasatzen dugun hotza, edo pasatu dugun hotza, ez dela ohikoa. Orduan, neguan, hemengo hotza ez dute ongi eramaten. Baina orain beronekin, ezin dugun abuztua izan da mundiala. Orduan, nik uste lehenengo egunean etortzen zirela horrela, eta bai ikusten zaie gaur, orain ona etorri baino lehen, egon naiz haiekin, egunero ikusten dituzu, eta nabaritzen da lasaitasuna, edo ja hartu dutela konfidantza, eta nabaritzen da programa. Zer egiten dugu, orain berriro, nire amatasuna ekarriko dut, ikasi, hori da, amatxoa, daukagun helburua gure seme-alabekin. Orduan, hasiko dira orain iraian institutoan, edo, ikasten duten zentroan, eta oso garrantzitsua da, adibidez, Senegalen ematen den matematika edo historia, ez da hemen ematen dena, orduan, joan behar dira hartzen, base minimoa jarraitzeko institutoko erritmoa. Orduan, egoten dira, bi ordu terdi pasata, egoten dira hor nivelazioa egiten. Lehenengo gauza ikusi, ze mailak hartzen duzu, eta gero indartu, matematika eta lenguaia gehien bat, indartu gero institutoan martxa hartzeko. Eta gero, esaten duguna, ze garrantzitsua da, Iruñerria ezagutzea, segurtasuna izatea, ze batzutan kalera ateratzea ezer ezagutu gabe oso zaila egiten da. Orduan, joan ziren bainatzera uharteko errekara, egon ziren, esaten dizudana, garraio publikoa ezagutzen, planetarioan ere egon ziren, horko zonalde, Yamaguchi zonaldea ezagutzen, unibertsitatean Boskosekin egon ginen, urtero egoten gara, eta da, benetan, oso bizita politaz, hortik pasatzen da zadar erreka eta analizia egiten, azkenean, erreka ikusten duzunen ja ez duzu berdin ikusten, ja, badu bere balorea, hartzen ura eta gero analizia egiten ikusteko zer eramaten duen ura, ostiralean egon ziren izarrak, egun hauetan oso berezia dago zerua, eta egon ziren Nafarroako astronomo agrupazioarekin egiten dugun jarduera. Azkenean hori, gauza da, horrelako taldeekin lotzea, ze gero, bera ikusten badugu norbait daukala izarrekin gustu espeziala, badago elkarte hau eta irekia dago zure parte hartze. Orduan, hori da egiten duguna, abuztuan egin duguna,
eta kurtsoan zehar mantentzen dugu bi programa horiek, mantentzen ditugu. Eta zenbatero hartzen dituzuen erabeak? Zenbatero etortzen dira edo irekitzen dituzue plazak edo? Bai, egoten dira, egunero, daukagu, nik uste egunero daukagula, bai, deitzen dutela, edo ematen digutela fitxa betea, familia. Bai, egia da, segun eta ze urtetan, hau da, dena bezala. Urte batzutan etortzen dira Ekuadorretik, orain ikusten dugu Hego Amerikan gertatzen ari dela politika mailan, hori nabarituko dugu hemen, ze etorriko dira, migratuko dute, esaten duguna, ez dute gaizki egon nahi. Ikusten badute bere herrialdean segurtasuna ez dagoela, amatxo esaten du kontuz, ni hemen ez dut bizi nahi nire seme-alabekin. Orduan, askok erabakitzen dute horregatik, migratzea. Eta, nola daude nola da, gehien bat segurtasun maila. Ikusten badute segurtasuna ez dela bermatzen, hori da erabakia. Eta baina egunero ari dira etortzen, bai. Zer prestatu zue iraila eta urrirako programan? Orain, abuztuan bukatzen da, eta irailan gertatzen dena da, aurreko kurtsoan egon ziren familia, irailan etortzen dira, eta egiten dugu, galdera. Zer moduz udan, ze bereiek ez dute parto hartu udan, eta utzi diegu hor, ikusteko. Orduan hor ikusten dugu, zer moduz egon diren bereien artean, ikusten badugu oraindikan zer bailandu behar dutela ez daudela ongi, eta hor mina oraindikan parte hartuko dute hurrengo kurtsoan, eta ikusten badugu oso ongi daudela, hor bereiek planteatzen dituzte helburuak, helburua da parte hartzea ez dakit non, edo bereien artean afaldu egunero elkarrekin, familia bakoitza, Orduan hori irailan. Eta horrian, iraila bukaeran formakuntzak egiten ditugu, formazio prozesuak, bolondresekin, eta horrian, ongietorria eman berriro orain etortzen egon direnak, orain abuztuko program parte hartu dutenak, jarraituko dute kurtsoan, pasaden kurtsokoak ere oraindikan jarraituko dute eta berriak etorriko dira. Eta egunero elkartzen zarete, ze imaginatzen dut, astelehenetik ostiralera institutuan daudela, eta gero arratsaldetan elkartzen zarete, edo nola egiten duzu? Bai, arratsaldean, bai. Arratsaldean eta ordu desberdinetan zen nerabe asko pasatzen dira, urtero 200 piko nerabe atenditzen ditugu, eta 200 nerabe bakoitza, ematen duela 5 ordu minimo, elkartean, 6, astean zehar, astelehenetik ostegunera da gehien bat erlazioak indartzeko eta institutoko materiak edo indartzeko, berriro esango dut oso garrantzitsua dira ikasketak eta hauentzako ere bai, eta gero ostiraletan edo batzutan asteburuetan egiten dugu badaukagu mendi taldea, edo ostiraletan Iruña ezagutu, hasieran, indartu taldea lehenengo, gero Iruña ezagutu, gero adibidez gaztetxeetan, ze gaztetxe asko ditugu, eskerrak, joaten gara burlatako asko badaude, joango gara burlatara, gaztetxokora, gaztegunera, eta beraiekin ariketa edo jardueraren bat egin, edo joaten gara hor, bereien. Eta horretu guztian hori ikuste. Bolondresak ere dira, oso garrantzitsuak gero bilera egiten dugu, eta nola ikusi duzu, ikusi dute erlazionatu dela eta egin duela, eta hori guztia hartzen dugu, ze da, urrengorako jarraitzeko bere prozesua. Beraz, laburtuz orain urrian beste programa bat hasiko duzu eta Bolondresen eska, zaudete? Orduan, nahi izatekotan, Bai, ongi etorria izango da. Hori 21 urte, konpromisoa oso, bai edo bai. Zenbateko konpromisoa, urte bat, 2 urte edo nola egiten duzu? Ez, kurtsoa. Kurtso batekoa. Bai, ze azkenean, zu erlazioa daukazu adibidez jarriko dugu Josef. Josef dago zurekin, eta Josef hasieran zegoen horrela, eta kostatu zaio, eta bat batean ikusi zaitu egunero, lehenengo hilabetean ja ezagutu dizu, ja lasaiago dago, ja badaki hori dela bere etxea, eta orduan, lasaitasunean hitz egiten hasten da, imagina ez dakila erdera, lasaitasunez badaki zu denbora daukazula, ohitzen da eta binkulazioa egiten duzue. Bapatean, eske banoa, da, atzera pauso, orduan, beraientzako garrantzitsua da. Kurtso honetan Josep berekin egongo zara, segurazki hurrengo urtean,
gero horrengo ikasturtean beste nerabe batzuk izango dira, orduan kurtso bateko konpromisoa eskatzen da. Beraz, nerabe bakoitzak badu bere bolondrez individual bat? Sortzen ditugu taldeak izateko emakume bat, gizon bat, gaztetxo bat, han daude 21 urtetik uste dut 80 urtekoak baditugula. Bai, eske da, benetan oso elkarte polita, bai. Eta orduan saiatzen gara hori, nahasketa egiten izateko, pues hori ez, dibertsitatea baita ez, ez dira elkartzen perukoak denak elkarrekin. Baita banatzen ditugu eta sexua kontuan izan da baita, ze azkenean, generoaren inguruan edo sexuaren inguruan ere askotan aritzen gara, ze ideia ekartzen dute beren jatorritik, ze ideia daukate hemen, nola kudeatzen duten, hori guztia lantzea eta hitz egitea, mahai gainean jartzea, ze azkenean da denon arteko ikasketa. Nik batean ez dut, horrela pentsatzen duzu, hemen pentsatzen dugu horrela, eta niretzako ere da, segatik pentsatzen dugu hau, ez dut inoiz kolokan jarri hemen gure usteak edo. Orduan, bai, oso polita da. Eta ze motatako bolondresak joaten dira normalean, ze profila dute normalean? Denetarik, Emakume gehiago, gizonezko? Ez, begira, pasaden kurtsoan gizonezko gehiago, ingenieri pilo, matematikari pilo, zuk igual zure burura tortzen zaizu, izango dira gizarte edo langileak edo gutxienez horretan zerbait edo ezitzaileak ez, osea, dago denetarik, eske oso, bai, dibertsitatea da oso aberatsa gure elkartean, bai. Beno, Maite, hemen utziko dugu, plazer bat izan da, eta espero ezagun bolondres asko aurkeztea. Bai. Beti aurkezten dira, ez dago inoz. Abuztuan bolondres gehiegi, ez? Eta baten bati esan genion ja ez. Hori gauza ona da, ez, beti. Oso ona, bai. Bueno, plazer bat, eta hurrengora arte, mila esker Maite. Mila esker zuei, agor. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.